Aretxabaletako Loramendi ikastolak 50 urte bete ditu aurten. Dagoeneko desagertuta dau, baina bertan ibilitako ikasle eta irakasle batzuk goguan hartu gure izan daue. Horregatik, hementxe udaletxe zaharraren aurrian gauz, ikastolaren lehenengoko egoitzaren aurrian, eta bertan ditugu ikasle, irakasle eta gurasuetako batzuk. Haupa, kuadrilla. Argazki zarrei begira. Bai, hementxe. Zenbat oroitzapen, ez da? Asko. Ikusi txaba, zauketatxe bai. Dana dala, Javier, zu bai izan zitzen Josemari Sarasuan albuan ibili zitzanetako bat. Eta Josemari Sarasuak zer esan handixe eukioben ikastola honen sorreran. Hori bai egia dela. Lehenago gauzia, Josemari Sarasua izango zen neutako gehien espada, gehien eta inzauena ikastoleatik. Bueno, orduen utzetik hasi zitzien, monjak eta eskola nazionalak egongo ziren, baina besteik ez, zelako babesa jasotzauen erakundien aldetik, gurasuen aldetik. Bueno, hori zauen ardura bat zauen, orduan gurasua gure zeo zer egitea. Ja orduen, 50 urte baino lehentsu hau, ja movimentu batzu bazazen. Euskal Herri mailan, ez da, urte bete lehen hau, ja Arraseteko ikastolia martxan ipin izan. Hori da ikasitxakuen grupo bat, hori gurasuena, eta zintzo aurrera inbizala, algan azkarren. Hortarako bi izan, alde batetik, babes ofiziala hartu. Babes ofiziala. Bigarrena, erakusle ofizial bat eduki, erakuslea. Hirugarrena, lokala, lekun baten erakutsi bizan. Orduan, babesa hartu zen parrokuena. Eleixan babesa. Parroku orduan zen Don Angel Garmendia, eta arek emuzuan, baina boronate guztiekin, eta gogu guztiekin emuzuan babesa. Erakusle bezala, zein zelikinen, orduan ondien ezauen Matilde. Eta honi ezauztene, ezauztiek, Josemarik, Doloresek, arregik, drauta raizea, baina hemen eskendu zanetik, hemen zauena. Eta aberre zehozer benetan badukon hori titulua, eta gero genite bera preste hongo litzekien. Egon nintzen berakin, da borondate honena erakutsi ezten, baina esan da, zera urtiek egiten zauela erakusten nibile barik. Horra ez da gizela polemikareko laukien. Baina ez, hori da izan da gero Josemaik eta bukatu zauen, zake Dolores Arregi oso ondo portu ezan, eta hori zen titulaua agertuko. Eta, lekua, hemen gazena ez da, hemen atzakaldekua udaletxiak hortan, ezan hori itxiko eskula, da hori martxan ipintziko. Bueno, Matilde, zu izan zinen lehenengotako irakaslia. Bai, bigarrena izan nintzen. Bai. Ze oroitzapen daukatzu, zeinek deitu zotzun, zela etorri zinen? Begira, ni nengoen interna magisteritza ikasten Gasteizen. Eta bukatzeko nengoela, etorri ziren Sarasua eta beste pare bat, guraso. Eta, eskaini zidaten urtebeteko formazioa Donostian, magisteritza bukatu, eta Donostian zegoen Andereñoen residentzia bat. Eta eskaini zidaten residentzia horretan urtebete egin, ikasten euskal kultura, euskara sakontzen, ikasketa guztiak erderaz egin da, nituen. Eta, orduan, eskaini zidaten lan egitea urtebete, eta gero, irakasle izatea hemen. Eta urtebete horren ondoren, Atxabaltara etorri zinean, eta zenbat ikaslekin topo uzitzen da, zenbat irakasletan? Kopura ez duko garatzen, esan oso talde handia. Hementxe, egon nintzen, urtebete, eta gero Loramendin. Eta, niretzat, egia izan zen esperientzi vitala, nolabait esateko. Ez bakarrik profesio aldetik, ez da, irakasle, irakaskuntzan, eta baizik eta persona bezala, bai. Izan zen oso esperientzi, ni ikasita nengoen, eskola, frankistan, kopiak eta zan oinarria, buruz ikastea, disiplina zorrotza, eta nik bai Donostian eta bai gero
egon ginen Burdeosen, Fronet eskola bat bizitatzen irakasle batzuk, andereño batzuk, eta nik ikusi genuen Fronet eskola batek nola funtzionatzen zuen orduan, nahi genuen hori ona ekarri eta lortu genuen, gurasoi esker, porque materialak behar genituen, material berritzaileak, eta egia esan, eskuratu ziguten nahi genuen guztia. Gurasoek, benetan, izan zen esperientzia oso abesgarria. Nuria eta Martxi, zuek ikasliek Loramendi ikastolan, ez dakit lehenengoko promoziokoak? Eurapai. Bai. 65 gara. Lehenengo promozioan egiz esan, 63koak, 63koak eta 65koak egon gitzela. Oin ez dut gogoratzen urte betez, o 2 urtez izan etezan, baina bai, 3 promozio horrek egon gitzen. Nuria, zeu hemen udaletxe sarrian ibilitakoa? Bai, gu hasi gitzen urte bete berandu hau, gu 66koak izan da, honek 3 urtekuok sartu ziren, da gu sartu gitzen urte bete berandu hau. Ordurako Matilde hasieran ezeuen, Andereño Arantzakin hasi ziren eurak, da Matilde etorri zanien Matildek hartu zituen honeik, eta gu Andereño Arantzakin hasi gitzen. Umiak zitzien, baina ez dakit, rekuerdo hori daukotzuen hauze, ertzan edo... Ikastolia hemen hasi zan. Hemen hasi zan eta gogoratzen az, ontsa hemen ontsa gauden ze honetan, euri egunetan eta mentxe jolazten gauen. Euri zaparra kanpuen dago hemen. Eta bestela oro alderat, laminazio hemen eguen, eta laminaziotik horora. Egiz esan kalien asko ibilitzakoa gare hemen ikastolan ibilitzen bitxartien. Nuria, ez dakizu beste lehen horre baseukotzun, liburitxo batzuk, argazki batzuk? Bai. Bueno, ni geliaz eta oso ondo akordetan azau espazioa oso, kutxuna zan. Gero, zenbat urteten geben kanpora eta, hogisa itxen gebela, ekintza asko itxe egitxuen. Zeuk esan duzu 50 urte pasau die, eta zelatan bururatu jatzue hori gogora ekartie. Loramendi ikastola ez dau, eta... Erakunde moduen egiz esan Loramendi ikastola ez da existiruten. Badakigu guraso askon implikazio zuzena behar izen zala, baina gero herriko hainbat eragile edo orduko normanako askok parte hartu biela eta eragin zauela guzti honek forma hartu zeitzen. Eta, neurri baten ez, nire kasuen adibidez, gurasoak ardaldunak eukitza, nire kasuen honi esker euskaldun du nintzen, eta, esango dut, garena ari esker dala, ez da. Orduen, nola ez bururatu jakun, 50 urte badie, bada orduko guraso, orduko sustatzaile eta orduko andereñoei gure aldetik eskerrona adierazteko eta goratzarre txiki bat eskaintzeko, ez da. Aurrian xeixan ingo zue, ze izango da, ze pentsau duzue? Guk, holan handik eixabarik, gure geben ekitaldi, xume, baina gertuko eta holan kutxun samarra itxia. Eta, horretarako, alkartuko gare plazan, eta gero, fangoare arkupera, han ekitaldi ontarako beren beregi sortudan ikusentzunezko bat ikusiko, eta, han ikusiko zelan, horri lehengoko pausuok eta zelan izen ziren, eta, parte hartu daui hor gurasoak, maistrak, ikasle batzupe bai, eta politia izango da.
Eta, bueno, hori ikusitxa gero, ez daudanak kontauko, baina etorriko gare ona Durana kalera, ikastolia zanen aurrera. Eta, bueno, hola labur bilduz esan leike eskerrak emongutzaula guraso, irakasle, ekintzaile, eta horrei danoi, geure borondaterik onenakin, bai.